atuan hau egingo dugu, edo atuan hitz egingo dugu futbolaren ganean, atuan hori zelan erabiltzen dugu? No. Badauz berba batzuk, Ainhoa, holan modara datozenak, ez da. Eta betiko berbak esaunegiak egiten direlez, guk askotan esaten da, batez Bizkai partean asko entzuten da, aktoan hori. Hori berez, erdal izbatago horrenatzen, ez da, en el akto. Baina, euskeraz, aktoan hori, bere sendotasuna eta bere mamina dauka. Baina, esango neuke, lartxu ete darabilgun, batez hori bat-batekotasuna hain handia espanerako Esate baterako, badanean segiduan edo bat-batean edo momentuen bertan, bere ala zehozer egin, orduan aktoan ondo dago, ez da. Esate baterako, aginduak emoteko erabiltzen dugu, ez da. Etorri hona aktoan, ez da, ama bateko ume bateri, edo ein aktoan agindu jatzuna, ez da. Edo zehozer prisaskoa danean, ez da. Etzetik tximistialez aktoan urten dago, ez da. Edo autobus hartzera bagoaz, ointxatuan dator da soaz harein, ez da, esango bagendu, ez da. Horretarako bai, eta ato bizian bentzun dut, hor batez Zamudio de Txorierri inguruan entzun dut, ez da. Baina, kontu eda, guk esatea, publiziaderen ostean atoan hitz egingo dugu horren ganean, ez dakit, nik holan esturazunik bestaukagu, ez da, atoan. Atoan horrek esturazuna prisa edo, holan, hau da, instantaneidad esaten da, horri gehiago izatzen du, edo guaza honatuan kantu bat entzutera, edo, esango neuke, pixka bat, zer toki lartxuegi moten etegabizan da batzuetan, elegiduko neukez, esango dutzut, laster, edo segiduan, edo berehala, edo behingoan, edo beste moduren, modu asko dago zeuzkeraz esateko, baina nabarmentasunak dira apur bat albora itxi beharrekoak.